etxeak ez obviamente. Baina, fijatu da batzuk horrendik antzeritu baserri dia hemen fijatu zen, ide manta oso probaketazia pixkat aitzaki bezala etortzeko magia. Azte hau izan zen, udalerrien ekomenaldi bat zentzaion, udalerri izan bertsolari bat, behan alfabetua zen eta atuatzeko bertsuak eta bere burua, behar bakarrik ulertzezun, kaligrafia behar bere baserri. Elkarrizketa hori bai iragana eta modernitatea, tradizioa eta oraina, baserritan sagardua preste honian, txalaparta jote zen, eta zan dei bat bezala, dei baserritatik horea etorri, eta gaur bai elkartasuna kooperatiba sagarrakin eta nekazarikin lotura handia dakana. Begiak eta hauak eta espresioak borratu inbertzia da. Eta gero Mikel Laboa plaza egiteko txiki bat, nola hasita bukatzen duen kuadro bat. Eta grego kodea gora da, galeria, eta aluminiozko bastidore bat eta nailona. Garai batean sedakin egiten zen eta horti datorri zen. Ez dator sedatik. Gure helburua zer da, plantilla bat sortzea. Marrazkia plantilla bat da, zesan nahi horrek, hemendik tinta pasako dela eta hemendik ez. Baina nola iriste gara. Pasatu gutxi gora bera referentzia batzukin, figura nagusiekin edo, eta egiten ditu hemen gurutzak maragotu. Hemen. Marrazkia lekun, argi ez da pasatzen. Beste guztia emulsioak gogortu egiten da, baina irudia lekuan ez. Leku berdinean dagoela, eta berratu dagoela, jarriko duk hemen. Jarrita, horrezketa da. Zerun botako genuke tinta. Lehenengoaren genuke tinta gainean utzia, zalean, eta bigarrengoan kontaktua hain, bera jitsi, eta papera dazan. Gehienez egin izan ditugu 200 tirada, baina hori ja asko. Hori kongresu bateako kuadroi bai, batzutan ez okitzeko hori interferentziak baina. Baina lesko beti izan. Han bilta egin dako. Pasatzen dut baina. Pasatzen genuen negua elkarrekin Argentinan, eta horrenan aprotxatzen paperia egiten duz, ekarri eta namateko aso. Zer bat, esan dut?